izan naizun operako abeslaria, oso abots politia zeukan eta ikasketak egizitun, eta ja gaixotasunarekin oidena moztu behar izan zen, orduan hartu zuen gitarra, eta gaixo egon arren Euskal Herri guztia pasazun kontzertu asko ematen. Orduan hasi ziren kantari berriak, gitarra batekin, abestuten, eta jendeak nahi zin entzun kantari euskaldunak, euskeraz abestuten eta... Bizitzan beste injustizia batzuen artean gertatzen dira, injustizia personalak ere, eta hasieran bera zen kantaria eta kantari ezaguna, ni nintzen ezerre, gero ni hasi nintzen eta... Ari ginen beti emazte horiek, erdira biziki entzuten eta txukarriko lana egin dute garai hartan. Emazte bezala ezen erreixa, gizarte hortan behar zuten egin beren tokia. Abeslaria, sortzailea, antzerkigilea, titular horiek ez dira eman, inoiz. Dudaigare referente bada gazte literaturan, guk ez geneukan. Gaina ni ezerretzen garaikoa naiz, eta bere liburuxkak geneuzkan ikastolan. Eta ez dakiz zergaitik ez da ezaguna. Horra hor, emazten malurra. Beste esku batzuek jasoko dute gure lana. Ez gera alferrik pasako. Badu bizitzak etorkizun bat. Ez da ametsik desegingo.